Bueno, jarraitu ezagun omenaldiekin, beste lau omendu ditugu jarraian, orain bezain unkigarriak direna guretzat. Lehenbizi, Juan Zelaiarentzat. Juan Zelaiak inurrien pare egin du lan 11 urtetan euskararen, euskal kulturaren alde, eta ezinbestekoa izan da Zangoza ikastolaren bilakara eta garapenean. Isilik egin du lan, ia inor konturatu gabe eman dizkio ikastola honi behar zituen baliabideak. Baita bere patrikatik dirua jarrita ere, orain gutxi arte gure mezenaz isil eta ezkutua izandakoa. Besteak beste bere laguntzari esker lortu genuen 98. urteko Nafarroa oinezean gure ametsa, Jorge Oteizaren eskultura jartzea ikastolaren erdi-erdian, Irtenezin edo Navarra en la encrucijada lan erraldoia. Juan Zelaya ha sido una de esas personas que en silencio y sin que nadie supiera nada ha aportado desinteresadamente los medios necesarios en favor del euskera y de la cultura euskaldún. Es el momento de reconocer este trabajo en la sombra, pero al mismo tiempo un trabajo indispensable para que la ikastola de Zangoza haya llegado al punto donde estamos. Sube a recoger el galardón en su honor la sobrina de Juan Zelaya, Beatriz Zelaya, y hace entrega del trofeo Roberto Ayape. Bueno, eguerdion guztioi, hori handi bada niretzat, gure osabaren izenean, sari hau jasotzea. Idatzitxo bat irakurriko ditzuet, nire aizpaketa biok prestatu duguna. Gure amazenaren garaikoek, amets baten hasia erain zuten. Euskara putzu sakon eta ilun bazen, kantatzen zuen Urkok bere garaian, eta basamortu ilun hartatik, argitara ekarri zituzten ikastolak. Euskararen maitasunak eragin ja, seme-alabak eta haien seme-alaben umeek ere euskara hasi eta bizitzeko aukera eta poza zabaltzeko. Etzan bapateko magiazko ekintza bat izan, ez da inundik ere. Asko kostatako eta urte luzeetako jarduerak izan baizik. Zuek ere, hemengua gaurkoz, bazarete horren lekuko eta eragile. Gure osabarentzat eta euskaltzale askorentzat, garai hartan, noso naturala izan zen euskararen lande lan egitea, barrenak eskatutakoa egiten zutelako, eta halaxe jaso zuten ikastolen sare handi hau guztiontzat. Neu ere ikastolako irakaslea naiz, eta era batera osabaren besoetakoa. Beraz, ondare biak ustartzen dituk neure bihotzean. Arro eta pozinago gaur hemen ondare horren lekuko izateaz. Horregatik, gaur bihotzez eskertzen dizuet, gure osabaren izenean, berari emandako sari hau. Baina baita ere, eskertu nahi diet berari eta bera bezala hainbeste lan egindako lagun guztiei. Eurori esker gaudelako gu ikastolo gauden tokian. Beraz, euskaraz bizi gaitezen eta zuen leloak dioen bezala, esan, izan, goza, zangotzan. Mila esker eta segi aurrera.